Akta Gardena helburu zehatz batekin jaio da. Instituzio batek egiten duen edozein batzarren testigantza multimediek, audioek zein bideoek, balio legala izan dezatela eta modu horretara instituzioen jarduna herritarrentzat ahalik eta gardenena izan dadila. IFE, Informatika Zerbitzuen Foru Elkartea, jakitun da administrazio desberdinetan gobernantza eredu berriak martxan jartzen ari direla. Horregaitik, Gipuzkoako udal guztiei eskaini nahi die iametza garatu duen produktu hau. Oraingoz, implementazio osoa audioa erabilita eginda Bilabonako udalean eta emaitza onak lortu dira. Funtzionamendua oso erraza da. Batzar aretoan dagoen edozein ordenagailutan mahai gaineko aplikazioa instalatuko dugu. Esan, Linux, Windows zein Macintosh sistema eragileen gainean funtzionatu dezakeela sistemak. Idazkariak batzarraren aurretik bileraren datuak sartu, osatu edo konfiguratu beharko ditu. Gai ordena, parte hartzaileak eta batzarraren bestelako datuak, data, mota eta deskribapena. Ondoren, bileran zehar parte hartzeak markatu beharko ditu klik baten bidez. Behin batzarra amaitutakoan, idazkariak audio edo bideo fitxategia errebizatu eta erabakien akta bat osatuko du. Sistemak sortzen dituen fitxategiak eta erabakien akta digitalki sinatuko ditu, eta horretarako prestatutako webgunean zintzilikatzeko prest geratuko da materiala. Modu honetara, herritarrek adibidez gai zehatz batean zinegotzi zehatz batek egindako ekarpenak ikusi edota entzuna ahal izango dituzte. Iametzaren helburua Akta Gardenaren bersio aurreratuagoa lortzea da, eta horretan ari gara lanean. Bersio aurreratu horretan sistema guztiz digital baterako urratsak ematen ari gara. Era berean, hizkuntzari garrantzia eman nahi diogu. Transkribapen zein azpititulazio automatikoko teknologia edo audio gaineko bilaketa adimendunak txertatuz. Ez dugu ahaztu behar, hizkuntza desberdinen bizikidetza ematen dela kasu askotan, eta sistema honek ere errealitate horri erantzun behar diola. Akta Gardenaren bidez eta teknologiak eskaintzen dituen aukerez lagunduta, iametzak gobernantza eredu berrien bilaketan urrats bat eman du.